Egunon Bilbo, egunon Euskadi. Eusko Gaztediko gazteok argi daukagu, gure aberri bakarra Euskadi da. Eta abertzale garen enean, Euskadiren askatasuna da gure helburua. Emakume eta gizon askez osatutako Euskadi. Hau da gure oinarrizko printzipioa. Hogeita batgarren mendearekin batera jaio ginen egungo gazteak. Euskadi moderno batean jaio ginen. Oberantz joan den Euskadi batean hasi eta aukerak ematen dizkigun Euskadi batean hezi gara. Biarritzetik Laguardiara eta Irunetik Ortuellara. Beti dio non! Gure jatorriaz harro gaude, gure aberriaren eraikuntzaren parte sentitzen gara, eta badakigu nora goazen, baina lanean eta borrokan jarraitu behar dugu. Oraindik arduratzen gai asko ditugulako aurretik, baina inkonformismotik erronka guzti horiei erantzuna emoteko gai izango gara. Formakuntza, lan baldintzak, berdintasuna, emantzipazioa, soldata duinak, kontziliazioa, emakumeen kontrako indarkeria, gure ingurumena zaintzea. Bagabiz, batzuetan, nahiko genukeena baino mantsoago. Baina bagoaz aurrera. Eta gu, Euskal Gazteria, irtenbide horiek guztiek aurkitzeko bermea gara. Etorkizuna garelako! Eta zelan jarraituko dugu Euskadi Libre hori eraikitzen, gure estiloan, gure modeloa aldarrikatuz. Batzuk, kaleen jabe direla pentsatzen daben horiek, benetako gazteria direla dioten horiek, hormak zikintzen daben bitartean, gu, aberri gintzan eta herri gintzan. Elkarteetan parte hartuz, elkarlanean, edo gure herrietako egunero politikan aktiboki parte hartzen, alderdi honen katebegi izatearen erantzukizunaz jabetzen garelako. Eta apiriletik aurrera, aberri honen timoia hartuko dauen belaunaldi berri baten gidaritzapean, Euskadi hobe bat eraikitzen jarraituko dugu. Horregatik da garrantzitsua, apirilaren 21ean hautestontziak indar berriez betetzea, Imanol lehendakaritzara eroateko, konplexuri gabe eta ilusioz. Imanolek badaki lana, erantzukizuna eta konpromisoa zer den. Eta badaki ere aberria egunero hasiarazten dela, baina hau guztion erantzukizuna da. Orain arte asko egin dugu bai, harro egoteko moduko ondarea dugu, eta oso harro gaude. Agirre lehendakaritik Urkullu lehendakarira, eta Sabino Aranatik Andoni Ortuzarrera, eta bidelagun izan dituzten gizon eta emakume guztiak. Eta orain, aro, itxaropentsu bat, bati heltzeko prest, hemen gaude Euskadi berria eraikitzeko indar berriak, hemen dago Eusko Gaztedi, gora Euskadi askatuta!